Kaixo, ongetorri jakindunera. Gaurko bideoan banak eta alderantziz proportzionalak lantzeko problema bat ebatziko dugu. Problema honetan zer azaltzen digute. Ama batek 70 euroko dirusaria banatu nahi dituela bere hiru seme-alaben artean, nota onak atera dituztelako. Baina, zein da arazoa? Bere seme-alabek ohea egitea ahaztu dutela. Lehenengoa egun baten ahaztu egin du, bigarrenak 2 egunotan ahaztu egin du, eta hirugarrena 4 egunotan. Orduan, bere asmoa da banaketa alderantzizko proportzioan egitea da. Bai? Orduan, zenbat eman beharko die bere ume bakoitzari? Hori da kalkulatuko duguna, bai? Urratz hauek jarraituta. Banatu beharreko kantitatea, guztira, orotara, 70 euro. Orain, zatiak zehaztu behar ditugu. Eta, kontuan izan, alderantziz proportzionala denez banaketa hau da, diru gehiago jasoko duela, egun gitxiago ohea egitea ahaztu duenak, zati horien alderantzizkoa idatzi beharko dugula. Bai, zeintzuk izango dirateke zatiak? 1, 2 eta 4. 1, 2 eta 4. Eta zenbaki hauen alderantzizkoak zeintzuk dira? Bataren alderantzizkoa bata da, honena erdia eta honena laurdena. Bai? Beraz, zatiak zehaztuta. Zeren artean banatuko den batura, hau da, zati guztien batura. Hauek batu behar ditugu, bai? Orduan, 1 gehi, erdia gehi, laurdena, 8, laurekin nahiko, ezta? Orduan, 4 gehi, 2 gehi, 1, 7 laurden, bai? Hau izango da, zeren artean banatuko dugun batura. Listo. Unitateari dagokion kantitatea. Hau kalkulatzeko, zer da hartu behar duguna? Banatu beharreko kantitatea eta zatien batura. Beraz, 70 zati 7 laurden, hau egiteko, badakizue, gurutzean edo biderkatzen dugula, bai, beraz, 7, eta hau simplifikatu dezakegun zatikia da, bai, 3, 4. 40, bai? Karo, 40 zer? Euro, ezta? Orduan, unitateari dagokion kantitatea izango da 40 euro. Orain zer da faltatzen zaiguna? Zati bakoitzari dagokion kantitatea kalkulatzea. Eta horretarako zer egin behar dugu? Zatiak hartu eta zenbaki honegatik biderkatu. Bai? Orduan, lehenengoari zatia bat denez bider 40 euro emango dio 40 euro. Bai? Bigarrenari zatia bider kalkulatu berri duguna, emango dio 20 euro. Bai? Orduan azkenari emango dio 10 euro. Batuketa egiten badugu, ikusten dugu 70 ematen duela, eta egiaztatzen dugu problema ondo egin dugula. Hauxe izan da guztia. Gogoratu, bai YouTubeen eta web orrialdean jarraitu jakindun.